Gaur egun gogoerara iristeko bidea ez da erraza izan. Hainbat gatazka izan ditugu historian zehar. Tentsioa bete egon izan da, eta hori azter dezakegu denboran atzera egiten badugu. Bigarren Gerra Mundiala amaitu zenean, Nazio Batuen erakundea ONU sortu zen. Gaur egun nazioarteko erakunde handiena da. Bere helburu garrantzitsuenak hauek dira. Nazioarteko zuzenbidea, garapen ekonomiko eta soziala eta giza eskubideak bermatzea. Gerrek ondorio katastrofikoak izaten dituzte, eta gehienetan gutxien merezi dutenek, hau da, zibilek ordaintzen dituzte. Hala nola, biztanleria masa erraldoiak imigratzen dute. 21. mendeko arazotako bat, baina gerraren aurpegi latzena bizi galera da. Adibidez, Bigarren Gerra Mundialean 60 milioi pertsona hil omen ziren. Bestalde, ondorio ekonomiko, muga aldaketa eta azpiegituren suntsiketak daude. Gatazka batean, gatazkan parte hartzen duten kide baina interesatu gehiago daude. Askotan, bi herrialdeen arteko gatazka batek beste hirugarren bati onura ekartzen dio, eta hirugarren honek ezkutuan bere karta jolastuz nahi duen eragina lor dezake. Interesak ekonomikoak, ideologikoak eta kontrol politikatik sortuak izan daitezke. Egungo egoera ikusita garbi dago bakia sustatzeko eta mantentzeko instituzio berriak behar direla. Gaur egungo erakundeak ez baitira egokitzen nazioarteko erlazio berrietara. Azkeneko mendean bakia mantentzeko eman diren aurrera pasuak gelditu egin dira. Mundu guztian zehar interes ekonomiko eta politikoengatik gerrak lehertu dira. Europa ekialdean, Mendebalde Hurbilan eta Hego Ameriketan bertako baliabide naturalen kontrola lortzeko gudak hasi dira.